Ongi etorri, hezkuntzako profesionalen kompetentzia digitala eta kurrikulum berria uztartzen duen ikastaro bateratu honetara. Hezkuntzaren lege berriak, LOMLOE, Europar Batasunak eta UNESCOk 2020-2030 markadarako ezarritako helburuetara egokitu nahi ditu hezkuntzaren erronkak. Badakigu beraz, hezkuntza eraldatu behar dugula, aurrean ditugun erronka global berriei erantzuteko. Horrek aldaketak dakartza kurrikulumean. Ez ezaguna den etorkizunean, herritartasun aktiboa arduratsua eta konprometitua izateko gai den ikasleen profilari erantzutea. Ikaskuntza komuna bermatuko duten funtsezko ikaskuntza batzuk definitzea. Aldi berean, aur zein ikasleen beharrei eta gero eta heterogeneoagoak diren ikaskuntza testu inguruei erantzunez. Inklusiboa, ulergarria eta malgua izatea. Aur eta ikasle guztien ikaskuntza errazteko eta errepikapena, absentismoa, porrota eta goizustea murrizteko. Kompetentziak eskuratzen laguntzen duten disiplina anitzeko ikuspegiak eta berrikuntza metodologikoak bultzatzea. Europar Batasuneko hezkuntza sistemekiko konbergentzia bultzatzea. Arestian aipatu den moduan, formazio bateratu honek kurrikulum berria eta irakasleen kompetentzia digitala uztartuko ditu. Ikastaroa, hiru modulotan antolatzen da. Lehenengo modulua, kurrikulum berriari hurbilketa. Bigarren modulua, metodologia eta ebaluazioa. Hirugarren modulua, eremuka lan egiten. Hiru modulu hauekin, hurrengo helburuak betetzea espero da. Kurrikulum berria ezagutzea, egitura kurrikularra, printzipioak, kompetentziak, irteera profila, ikasegoerak eta abar, aldaketak eta aukerak. Gure ikastetxearen egunerokotasunean txertatzea. Maisu maistren eta irakasleen praktika profesionala aldaketei egokitzea. Irakasleen kompetentzia digitala garatzea eta irakasleak teknopedagogian trebatzea. Zein izango da erabiliko den metodologia? Ikastaro honen ardatza kurrikulum berria da. Honekin batera, irakasleen kompetentzia digitala zeharka garatuko da, haren markoaren sei arloak atasen bidez landuz. Online jarraituko da Moodle-gunetik. Ingurune virtual honetan, baliabide ezberdinak eskuragarri daude, eta atasak entregatuko dira. Ikastaroa autoikaskuntzarako diseinatuta dago. Hala ere, digitalizazio dinamizatzaileen laguntza zein berrikuntza arduradunarena izango dute parte hartzaileek. Teoria formato desberdinetan eskainiko da, eta atal bakoitzaren amaieran galdetegi autozuzentzaile bat egongo da. Moduluetako atasak bakarka egiteko pentsatuta daude. Honez gain, hausnarketa partekaturako proposamenak luzatuko dira, modulo guztien amaieran. Zentro bakoitzak bere ezaugarrietara egokitzeko eta bere klaustrokideekin aurrera eramateko autonomia izango du. Ikastaroak bi ibilbide izango ditu. Teoria atala berdina izanik, atasen konplexutasuna desberdina izango da A1 eta A2 ibilbidetarako. A1 ibilbideak 40 orduko dedikazioa izango du, eta A2 ibilbideak 50 ordu. Zer da A1? Ikaste irakaste prozesuetan, teknologia digitalak erabiltzeko hasierako prestakuntza da. Teknologia digitalei buruzko ezagutza teorikoak edo irakaskuntza esperientzia praktikoa lantzen dira kompetentzia maila honetan. Zer da A2? Astapenean oinarritutako kompetentzia maila honetan, irakaslek praktikan jartzen dituzte beren kompetentzia digitalak hezkuntza egoera errealetan. Ikasgelako lanean eta teknologia digitalen erabileran, tutoretzapeko aplikazio praktikoa egitearekin dago lotuta. Noiz garatuko da?
azaroaren 15ean hasiko da eta maiatzak batera arte zabalik egongo da. Komenigarria da urrengo datak betetzea. Lehenengo moduluaren hasiera azaroak 15, bigarren moduluaren hasiera urtarriak 16, hirugarren moduluaren hasiera martxoak 6. Amaitu baino lehen, animatu nahi zaituztegu ikastaro honetan parte hartzera. Izan ere, irakaskuntzaren planteamendu berriei eta hezkuntza sistemaren eskakizunei aurre egin ahal izateko diseinatu da. Eskainitako estrategia eta baliabide berritzaileen bidez, irakaskuntzaren kalitatearen hobekuntza bilatzen dugu. Ikasleen ikaskuntzarekin lotura estu-estua daukana.